Egia da, espero baino txarrago hasi dugula liga emaitza aldetik, bagenekien restrukturazio honekin hain subgrupo kompetitiboa izan da, gu filial moduan lehiakorrak izatea zaila izango zala, baina egia da 6 partidatan soilik 5 puntu ateratzea ere ez genuela espero. Esan beharra dago alde positiboa ere ikusten dugula, 6 partiduetan irabazteko aukerak izan ditugula, orokorrean partida guztietan eraman dugula guk ardura, baina esan beharra dago ere, bai lehen eta bigarren erenean loiaren jabetza eduki dugula eta ondo aritu garela, baina azken erenean ez garela fin ibili, ez erabaki hartzeetan, ez da ejekuzioetan ere, eta orduan horretan lanean gabiltza. Helburua jokalarien formakuntza eta lehengo taldeari laguntza dela, baina talde moduan ere lehiakorrak izan nahi dugu, ilusio handia daukagula, motibatuta gaudela, naiz eta emaitzak orain arte kaskarrak izan, eta ziur nagoela taldea goraka joango dela. Ehunetik ehuneko konfiantza daukat nire jokalariengan, baita nire lantaldean ere, eta zentzu horretan nik uste partidetan izan ditugun sentsazio onak emaitzetan ikusi behar direla, eta ziur nago ere lehen baino beranduago emaitzak lortuko ditugula. Filialeko entrenatzaile moduan nik argi daukadala zein den lehenengo helburua eta lehenengo taldeari laguntza dela, eta zentzu horretan lehenengo taldeko dinamikan dauden B fitxa dituzten jokalariak lehenengo taldearekin jokatzen ez badute, gurekin minutuak eduki behar dituzte, berriro lehenengo taldearekin lehiatzeko prest egoteko.